aipu bat neukan, gordea, duela hilabete desiente. Yolanda Castaño poeta galiziar baten aipua, ez? Gordetan neukan, eta aipu hori izan da liburuaren sorburua. Gainera, liburuari hasiera ematen dio aipu horrek, ez? Arrain ahula, ibaiak eramango du leku segurura. Arrain indartsua bakarrik egongo da biderkatzen den ahaleginean. Ez arrain indartsua bakarrik dagoen. Orduan, Beñatek ongi esan du, nire ustez liburu honen gai nagusienetako bat bakardadea da. Iruditzen zaidalako, nahiz eta maiz esaten denez, familian bizi garela edo sozialak garela, hein handi batean gure bizitza bakarrik eraikitzen dugula. Eta baina niretzat bakardadek ez du zentzu, ez tragiko, ez negatibo, ez penagarririk, ez? Gainera, nire poemetako batean esaten dut, ez? Finean, bikoteak bakarrik geratzeko beste modu bat da, ez? Iruditzen zait badela, ez? Gure bizitzaren ezaugarrietako bat. Bakardade batetik eta karo, gero liburuari urtebetetze festa izenburua jarri diot, ez? Bakarrik gaude, baino jende inguratua gaude aldi berean. Eta denok ditugu burutan aurra gineneko urtebetetze festa horiek. Nortzuk gonbidatzen genituen gure urtebetetze festetara eta nortzuk ez dituzten gonbidatzen. Ze esparrutatik kanpo gelditzen ginen edo noren espazio batzuk galdu egiten genituen, txikia ginenetik ja galdu genituen espazio batzuk eta asko. Gehienak ez ditugu berreskuratu.